Kaixo, ongi etorri kapitulu berri batera, 11. kapitulua ja, beti bezala Salim nire alboan. Bueno, Salim, zer esateko, zelan? Oso ondo, ja 11. atala, eta pues hasiko gara ja grabaketarekin, hau da Astoa, Enkarterriko gazteen arrastoa. Bueno, gure alboan daukagu Nerea eta Gari, zelan? Abi oso ondo. Zelan guztia, Ondo. Ja, zelan bukazio ja. Txarelo da. Bai, hasi da, hotza. Bueno, ja, hasi zen duela hilabete batzuk. Bueno, esain Bai. Bai, lagarmentzen da arropan, ez da? Esan didazuela... Bueno, zuek. Ez errepikatu arropan, ez dakit zer, baina, bueno. Ba, hori, gaur... Bueno, gaur hitz egingo dugu turismoari buruz. Ez dakit, turismo justo da apur bat gai komplikatua. Holan, lehenengo galdera bat bezala, botako dut, ber. Zuek oporretan kanpora joatearen alde edo kontra zaudete? Kanpora, kanpora. Osa, en plan, bidai, holan, potenteak eta leku exotikoak eta holakoak. Niri begira. Kosteren alde edo. Bueno, ez que dakigunen zuk izan zara... Bai, bueno, udan joan nintzen leku pare batera, eta orduan ez dut esango turismoaren kontra nagoenik, hipokritarik zatekelako, baina bueno. Non egon Bai. zinen? Senegalen egon nintzen, eta gero lagun batzuekin, bueno, kuadrillakoekin egon nintzen Tunezen. Beraz, Afrikan egondako bi aldi izan ziren. Eta horregatik ez dut esango kanpora joatearena ez dudanik ikusten edo, pues nik egiten dudalako. Ja. Baina, bueno, bai bada gai nahiko zabala iruditzen zait hainbat aurpegi dituela edo turismoak. Nire ustez, inor ez dago kontran turismoan, baina bai nabarmentzen dela hiriburu handietan tourist not welcome, ez dakit zer, baina, claro, badago diferentzia bat turismo low cost horrekin eta turismo kulturar horrekin ere bai. Bai. Hombre, eta batzuetan joaten gara, en plan, jo que sé, leku Tailandiara eta ez dugu ezagutzen lan estosa. Bai, hori egia da. Osea, Bai, beste gai bat da. Ez dugu lagertuko ezagutzen. Hori Eta, bueno, askotan kanpora goazenean ere ez dugu ezagutzen benetako errealitatea. Gauderako burbuila batean, dena dago prestatuta turistentzat, edo heltzen zara leku horietara, eta, bueno, batzuetan bazaila da nolabaiteko eragina izatea leku horretan, eta ez izatea negatiboa. Bai, baina azkenean adibidez, zuk Senegalera joan zarenean. Zuk ez daukazu errealitate hori, Senegaleko errealitate hori, eta jakiteko errealitate hori ezagutu behar duzu horko pertsonak lehenengo. Adibidez, nire kuadriakoak eta beste pertsona batzuk beti esaten diate Marrokosera joan nahi dutela, baina nirekin edo nire familia ezagutzera. Horrezkenean. hombre, eski unrengo bidai hori izango da, joango gara guztiok. Ba, egin behar dute lista oso handia, lehenengo Gitzun bat jendez handia. Ez baina, osea, azkenean nik uste turismoaren, osea, bueno, bakoitzak turismo egiten du nahi duen lekura eta ezagutzeko nahi duen lekua. Baina niretzako behintzat turismoaren ardatza da beste kultura ezberdinak ezagutzea, bizitzeko beste modu batzuk ezagutzea, Claro, baina ez dugu ezagutzen paisaia. erratea. Claro, baina hori, astebete joaten naiz, jo que se, ez dakit, eske Europako hainbat hiriburutara, tipo Interrail bezala. Ta igual, jo que se, Milan bi egun, Roma beste bi egun, ez dakit. Azkenean ez dizu denborarik ematen. Orduan, gero pairatzen dugunean gu bai turismo mota hori, turismo azkarra, turismo azkenean pairatzen dugunean hor ikusten duzu, ni joten naizenean beste herrialde edo beste hiriburu batzuetara, berdina naiz. Osea, Bai. Nik adibidez alde horretatik Senegalera joan nintzenean Duncan elkartearekin joan nintzen, eta orduan Mamadurekin berak erakusten zizkigun leku guztiak, gero egon ginen gure 22-23 urte zituen Aziz mutiko oso jator batekin, eta gaztelania hitz egiten zuenez ere ez zegoen nolabaiteko mugarik, eta dena erakutsi ziguten, eta hori oso interesgarria izan zen. Kriston langa dago, azal koloretik hasita ere, Tunezen adibidez egon ginenean ezain bestekoa, eta apur bat Europako edo kolonializatuago itxura hori du, eta guk ere egindako turismoa ere guzti horrelakoa zen. Osea, pentsatzen genuen hemen geundela, baina beste
Ja, Osa, jarrera etzen oso desberdina. ja. Eta haiek azkenean beste hizkuntza bat eukita eta beste mundu ikuskera bat hor egon ziren talka pare bat. Pues, guk ikusi genituenak de, pues igual ez genuke horrela jokatu beharko ona etorrita. Ja. Ez eragiteko... Gainera hori, barrutik ikusita, norbaitek laguntzen badizu turismo horretan murgiltzen eta herrialdea deskubritzen gutxinaka, nik adibidez nabaritu dut Argentinan egon nintzen 6 hilabetez ikasten, eta azkenean Mendozan bertan, Mendozan bizi nintzen, eta Mendozan bertan egindako turismoa, eta gero, ez dakite, joan nintzen Txilera, Boliviara, gero bebai Buenos Airesera mismo, Buenos Aires irira, eta bertan egindako turismoa eta Mendoza irian egindako turismoa oso desberdina zian. Azkenean, claro, eta denbora eman zidan kultura ezagutzeko, bertako jendea ezagutzeko, turismo oso desberdina izan zen. Gero daukagu pentsamentu bat super, desegokia. Nik nintzen orain dela 2 urte Marraketzera oporretan, eta lehenengo gunetan esen beldurra, baina komun plan, nintzen fidatzen, eta gero sentitu nintzen super seguru. Ja, Makar, estoy gana hemendik, en plan. topikoak eta... Sabes, claro. Gauza da, nik nire kuadriakoekin joan naiz Marrokosera, Tetuanera, nire familia da horkoa eta bar. Eta haiekin, pues, eukin nuen oportunitatea erakusteko Tetuaneko alde guztiak, bai auzo txikiak, auzo handiak guztia ikusi genuen. Eta haiekin hitz egitean, adibidez erosketak egiteko, badago topiko hori Marrokosen erregateatu behar duzu guztia, ezakitzer. Eta hori nire ustez da turismo oso txarra. Zen dira Europakoak, hemen 20 dirhameko, hemen direla 2 euro, arregateármelo a 15, eta geratzen zara, como, a ver, mesedez, has pagado un vuelo de 60 euros, esan pizkate zabaldua. Baina ikustu dut Europako mamua gauza guztietara edatzen dela kanporagoa zenean, ez dakit zuk nabarituko zenuen. Izar, igual han bizitzean nik entzun da daukat, Hego Ameriketara iondako jendeak ere, ez bakarrik Afrikan ikusten dugula beti aspirago dagoen zerbait bezala, baina Hego Ameriketan ere nik uste dut jendeak aradoanean horrelako euskera dela eta ikusten zaituztela igual zu. Haiek bai transmititzen duten mezua hori da, azkenean Europatik doazen pertsonak edo haientzat dira ez aberatzak, baina azkenean gu joaten gara gure euroekin, aldaketa egitean gure euroek irabazten dute, azkenean, orain justo Milei sartu dela eta hori guztia, gauzak aldatzen doaz. Baina, haiek esaten zuten, eske gu hemendik alde egin nahi dugu, eta zuek etortzen zarete zuen euroekin, guretzako hori da aberatzen zeo zer. Gure pentsamendua ez da 2 hilabete joango naiz Espainiara, dirua duzu bai, baina Espainiara ez dakit Europako beste herrialde batzuetara, ez da, azkenean haiek transmititzen dizuten mezua bai hori da, pur bat de Europa eta Hego Amerika, Bai, nahi gabe da mundu osoan, en plan, eurocentrismo hori nabarmentzen da edozein lekuan. Esan dudan bezala, en plan, ni joaten naizenean Marrokosera eta goten naizenean hor nire lehenguzuekin, da como realitate oso ezberdina, nik etortzen naiz euroekin, tal, joten naiz euroak aldatzera, eta da como, hau 2 euro, no seke... Baina haientzat 20 dirham dira, eta 20 dirham agian pertsona baterako da egun batean edo 2 egunetan irabazten duen digua, lan egiten. Horregatik izan bar gara pizkat kontziente zer egiten dugun gure diruarekin, eta bidaiatzen dugunean gure jarrera eta gure azkenean bidaiatzea ezin duzu kontrolatu, mundu guztiak bidaiatu nahi du, leku desberdinak ezagutu. Eta orain sare sozialekin nahiago. Claro, baina gero bertara joatean bakoitzak duen jarrera eta bakoitzak ez dakit, bere norabide hartuko du alde batera edo bestera bidaiatzean, horretaz apur bat kontzientzia izan eta turismo mota desberdinak daude. Azkenean, begira hona tortzen direnak Hotel 5 estrellas, de dana lujos, da badaude beste turismo mota batzuk, kultura gehiago ezagutarazten dutenak, edo ez dakit. Ikusten dare bai estatu mailan eta Euskal Herri mailan tortzen direnean ingelesak eta bar.
dira, como etortzen dira hemen, ez, A todo trapo. bai, hori da. Ikusi genuen pasaden urtean finalarekin, Ja, bai. eta etorri ziren, egin zuten nahi zutena, eta azkenean guretzat, da, como, eske horrelako turismoaz dugu nahi. Ez que baina gu egiten dugu horrelako turismo. Eta haiek ere, haiek bilekuetan. Bai, haiek por el tur. Bai, hau leku Eta gero, nereak komentatu duena azkenean turismoa egitea gure zonaldean, ez dakit, limdatuen Karterrira edo Euskal Herrira edo, bueno. Baina, zuek uste duzue azkenean turismoa, hemen turismoa egiteak laguntzen digula gero kanpora joatean beste ikuspuntu bat izatearekin edo, esan nahi dut. Adibidez, Bilbon noizbait egin duzue free tour bat edo Bilbo ezagutu edo ez dakit. Kontziente izan Bilbon dagoen turismoaz, haien jarreraz, zu turista bezala nola aportatuko zinateke Bilbon bertan, edo Bilbon edo, bueno, Balmaseran. Ezagutzen adibidez. Jo que sé, niz ezagun Tolosa. Osea, es super... Ja, horregatik, osea, egia da, osea. eta gero joaten garen, ez dakit, gu askotan joaten gara Nafarroara, eta justo aste santuan egon nintzen dira izpekin bastanen. Eta ez dakit, turista sentitzen zara, baina arraroa da. Azkenean euskalduna zara, baina euskalduna zara, baina ez duzu ezagutzen, orduan da apur bat, como... Bai, niri hori ere apur bat gertatzen zait, baina askotan egiten dudana da bidaiatu, ezagunen bat daukadan leku batera, eta holakoetan orduan ez nahi zen. Claro. De jepa. No. Natoro no vas galtzen, No pagar, no. Ez baina baliatzen zara horretaz, gero ingurua ezaguteko. Erakutsi Claro. ezazun zein den benetako, Claro. bertan egiten direnak edo... Ia, baina adibidez, batzuk egiten dute, jo que sé, Done Jakue bidea, vale? Eta gero ez dakiguen behan una ruta en Carranza. Ja. Hori da super Claro. patria. Osea, a ber, egia da, No, bai, total. Ez? Bai, eta aurten adibidez... Nik ez dut egin Done Jakue bidea, baina... Aurten adibidez, Enkarterriko bide berdek lortu dute sari bat. Bai. Europa mailakoa eta bai. Toma. Bai, Aldamez inguruan dauden bide. Baina ez dute egin ez da... Baina en plan top 1 top onan. Bai. Eta hori Enkarterrikoak ez dakigu, adibidez. Ez. Horregatik, osea, azkenean. Ja. Balmaserakoak Enkarterrik lortu zuen hori, sari hori. Ja, baina Enkarterri... Egin zutelako dakizu, Artzentalesetik doan Galdamesik. Bai. Ojo. Bai, daukagu ezagutzeko Enkarterrin ez dakitzen bat gauza, en plan... Balmaserakoak adibidez joaten gara kolitzara, story bate igo eta kitxo, esodupekoak igo trikia... Kri. Baina egia da, en plan... Agur. Horrela da. Bueno, eta joan zara ere etxan hau. Bai. Bueno, oso ondo bai, ez? Dela hilabete bat, eta oso polita bai, estatu zait. Nik egiten du turismo asko orain bizikletarekin Enkarterri. Bai. Bueno. Trukito. Biker. Bueno, hau ezagutzen be bai, ez dakit, sari sozialekin apur bat erlazionatuz, da zure hartzera... A ber, nego naiz egun hau, bueno, esan behar duzu astorrismo goaz. Zure ardura. Ez, zu esan ardura. Goaz astorrismoa jakertzi. Bala, egun hauetan egon begiratzen TikTok, bueno, egunero ikusten dut, baina, bueno. Eta, bideo batzuk topatu ditut zuei erakusteko. Enkarterriko jendea da. Vale. Oso ondo. Nongo? Itzaron irrego. Enkarterriko jendea. Jetxiko da gurumena. Eskualde bat. A ber, hemen ikusten duzu guztiok, salin bez duzu ikusten, ez? Sí, eta justen da barrura, tu. Vale, lehenengo, ez dakit neska edo mutika den, Neska uste dut. Bueno, bai, uste dut ez, neska da. deitzen da, bere kontua deitzen da. Enkartaos, ez du hitz egiten bideotan, baina erakusten ditu jaiak eta holan, pues San Cosme, Gangas, eta hori. Egiten ditu bideo Bai, laburpenak, ez da? como reportajeak eta holan. Musika sin copyright. Baina, entzaten daude, gani. Kasu bidan, Eta hartu dut txikitatik. Eta ez nago, ez diseñoan. Vale, adibidez, hau da gorde sola, ez? Vale. Gero, topatu dut.
Gero topatu dut, Balmasedako mutil bat, deitzen dela Iker. Bienvenidos al Everest de las Encartaciones. Con sus vistas a gran parte de Bilbao, la costa y sus Bueno, 867 Salim, metros de ezagutzen duzu, altura. ez? Ah, vale. Hoy venimos a la derecha. Para empezar tenemos que aparcar en el parking de Jordi. Subíamos por el sendero y pasamos por el paso canadiense y empezamos a adentrarnos en un bosque precioso. A pocos metros de empezar a subir nos podemos encontrar la cueva de los champiñones. Joan Pasamos por Zareretzara este puente bideo hasta honekin, llegar ez, al Cerro Salim? Caído y cruzamos por el río Hombre. hasta llegar a... Seguimos por el bosque más o menos 2,5 kilómetros hasta llegar hasta la señal que nos desvía a la derecha, fijándonos siempre en las líneas blancas y verdes que están en el suelo. Hay que subir por aquí. Y ahora sí que sí, empieza lo duro. Todo cuestas hasta llegar a la cima. Y las líneas cambian a blanca y amarilla. Nos quedan como unos 5 minutos para llegar al refugio, pero es que las vistas ya desde aquí son impresionantes. ¿Sabías que este monte fue uno de los montes mineros más importantes de la época? Todavía no éramos conscientes de esta media hora que nos quedaba. Vamos a hacer una parada para darle un traguito al agua. Solo hemos subido media cuesta y madre mía, vuelvo a subir. Por fin veo la cima, gente. Ez gara joago, Fue una pedazo de cuesta. Bideoak oso dinamikoak dira, ti. Bai, eta gero, ikusi dute bai, garitzen gogoni buruz, neska bat egiten duela turismo gastronomiko, Oso garrantzitu bai. super gozo, eta, bueno, doa bai Espainiatik eta holan, Kantabria doa, Eta hemengoa da. bai, ez da ginen bizu. Sodupekoa. Sodupekoa da. Bueno, gore dut bideo bat Gildena, zen plan da mi top 1 de comidas favoritas. Eta orduan, hori. Vamos en búsqueda de un bar que dicen que tiene las Deitzen da mejores Leire. vidas de la zona y de Eta irakaslea da. de norte. Baina así boi da que- TikToker. Mira, hay cartel y todo, Eta egiten da, hori, jatetxeetara, Nos ha costado un gauzak poco dastatzen eta agarrar. bala. Y este era el panorama. Osea, que nahi Millones baduzue, de Gildas, no sabía cuál joan elegir, jatetxe aquí batera, nos ofrecen begiratu todas, duzue. Pero mirad lo que se ve, que es lo que les hace diferentes, que las alinean allí. Hostia, Y zegoela. aquí están. Bai. Bar Lupardica Uf. en Orduña. Guárdatelo que Orduñan. no te olvides. Orduñan. Ja zegoainan. Eta enkarterriko jendea, Bai, Ja zegoi. Saret. Hombre, eskenean nik uste horrek laguntzen duela ezagutarazteko lekuak eta, pues jo que se, Ikerren kasuan, mendiak, eretzako ruta hori adibidez, bueno, eretza ja berez famatua da eta jendea etortzen da. Baina, bueno, badaude beste leku asko, bazkenean ezagutarazteko, badauka bere alde txarra, bazkenean ezaguna egiten bada, jende gehiago etorriko delako, eta, pues igual hori gure kontra jo aldu, baina, bueno, osea, ez dakit, guretzako be bai, ez dakit, norbaitek esaten du, jo, eretzara joan nahi dut, baina ez dakit nondik igo. Pues, listo, baduzu hor bideo bat ikusteko, eta perfectamente. Adibidez ere etzan Ibal Masakoa izan da, ez nuen inoiz igo, eta bideoa ikusi eta gero, en plan, gustatu zitzaigun ideia, eta Claro. jo ginen eta soportu. Claro, orain, joten bazara astelenean, eretzara, igual ezago inor, igual zapatu joten bazara, dirudiri la ruta, el colesterol. Baina ez dut, negazioa gure arazoa den. Horrelako bidez, Oraindik ez. Ze gainera bideo hori, Orain- Ikerrek bideoa daukak pilo bat, Bai, en plan, joe. views. bai. Views, no sé, Oh my god. no, pero no, ikurraldi. Bai. Dios. En plan, Linea. tú eres, en plan, hizkuntza influencer gas. Yes, I understand. Ez que ez daukazu TikTok. Bai, oso ondo. Eta gero bestea jaiena, enkartauz hori, uste dut dela karrerako, eske neska hori, oza, en plan, nire klasera etorri zen, Ah, bale, ezagutzen duzula. bai, Ah, bale, bale. Oza, berarekin ez dut hitz egin hasi Vale. direkto, baina bai. Eta uste dut dela klaseko proiektu bat, edo. Eta hori, oza, ondo dago bai, ez ditu, oza, ez dago bozeno fatzetik da saltzen ditu gauzak, baina egiten ditu bideoak, da azkenean, bai, jo que se, ikusteko Karrantzako el suceso eguna, Bai, la Jaiako eguna, eta nestosako, como dato importante, duela hilabete batzuk egon nintzen juergan Durangon, eta tipo batek esan zian, bueno, nongo azarati hitz egiten tal, eta esan zian, bertan daude, badago, animali famatu bat, dije, hombre, el burro, enkarterri, gu gara, eta nik esan nion, eta gu gara, astoa podcasta, ikusi mesedez YouTubeen edo Spotify, bilatu zuen nire aurrean, leder bego, bueno, menez, gero, Baina like, no? hijo, Ikusi ze... gehiago, jarraitzen, hombre, joan zen nintzen esaten, bihar ikusiko ditut, jo, bueno, bihar, gaur ez, mesedez. Eta gero esan zian hori, Lanestosako, eske justu ikusi nuen bideoa, badago Lanestosako Bai, jaian, dauka. eta badago euskal dantza mitiko bat Lanestosakoa bakarrik dantzatzen dela hor, eta bideoan agertzen da, eta justo horretaz egon ginen hitz egiten, enkarterri ezagutzen dut, dije, mira,
Bai da, Qué suerte. akil batzuekin dauzkatena golako bola helera batzuk eta egiten. Tilonek taki de todo. Ja. Pasale tenemos. Okultoa. Tipo okultoa. Asko jakin, sasi jakin, teba, ezakite zeaz. Ezakite zeaz. Bueno, Gazer. Orain zer egingo dugu. Ba, orain... Zer dago, Kiri. Miopia dauka. Ez. Salime de gai. Ara. Epa, barkatu. bai, hori da. Salime do gari. Bai, ni- Nordoa kanpora gari. Agur. Gari edo Salim, nahi duzula. Ez dit importa. Gari. Badago ja atzera, ola, gari ja. Bai. Kasi kastrejana, ja. Ez zait importa eta aurkia hori da. Egiteko agurra, en plan agur. Bai, geratu, nahi duzu, venga. Bai, que poco profesional amaikagarren atala. Venga, geratu bai, ezan agur. Bai, Ezan agur eta porta bertzu bat. Nabigero. venga. Baina ez duzu esan behar hasiko gara, no sé qué. Bai, baina zu. Ez duzu, vale. Bera gabe? Ez geri gazto, bai, agur. Agur. Bueno, gari agurtu dugu ja. Astorrizketaren atalarekin hasiko gara orain. Nor daukagu gurekin? Bueno, gurekin etorri da Iker, Instagramen... Kaixo, Kaixo. txaldeo. Kaixo. Instagramen eta TikToken Iker Balma, ezta? Bai, Iker. Hori da. Eta, Maseakoa naiz. bai, guk ezagutzen gara, baina arkeztu alduzuzuk zure bedua. Hori, balmaseakoa naiz eta bideoak egitea eta editatzea gustatzen zen. Osa, ez da... Vale, bueno, erakutsi dizuet lehen Ikaren bideo bat, TikToken, ageratzen zaizkit bideo bat eta Instagramen. Eta, Iker, nola hasi zinen bideoak egiten? A ber, pues, niri txikitatik gustatzen zait bideoak egitea eta editatzea, eta egun batean esan nuen, venga, zergatik ez dut igotzen bideoak, porque nik egiten du, Egiten du dana, bai. egiten dudana, bideoak Egitea. editatzen nituen, eta ez nuen igotzen Ja, gordetzen zenituen. atera. Gordetzen zenituen zuretako, sin más. Eta guragan esan nuen, venga, zergatik ez dut igotzen. Eta, oie, Oso ondo. oso ondo. Joder. Hasieratik egin ziren biralak, en plan, Bai, osea, bai. kostatu zitzaizun edo... Osa, ziratik, ja, mendiko bideoak, top. Bai, nigo horatzen naiz lehenengo bideoak ikusi nituela eta kalitatezkoak zirela. Bai, baina vozen off oso txarra. Bueno, baina gauza horiek joaten dira. Ja, baina hori jendeak ez du nagaritzen. Bai. Bai, Nik bai. asko nabaritzen dut, bai. Bueno, bai, super... Baina zer ikasi duzu, en plan, bideoak grabatzen eta editatzen Eta jateko. zerekin grabatzen dituzu, mobilarekin? Bai. Bez, baina hori, osea, ikusten Oso ondo, dituzu bideoak da erakargarriak dira, osea, te atrapan. A ber, ez que dauka, atrapatzen duena da, dauka klip oso txikiak, puztuta, eta al final, el cambio Ja. de imagen hori, Bai, esan, ja, horrek Interesgarri erakartzen du. ikustea. Horrek erakartzen du, bai. Bai, justo ointxe bertan ikusi dugu bideo bat eta da como oso dinamikoa, denbora osoan. Bai, eta gainera duka idatzitza esan plan, subtituluak. Bai. Eta hori bai dago guai. Bai, baina asko kostatzen da Bai, ezta? ikutzea subtituluak, bai. Bai. Daukazu la opción de subtitulo automatikoa, Bai, baina, bueno, Ja, Bueno. nik hori bai, batzutan entzun dut hori. Osea, automatikoak ez No, direla. baina ezke zureak dira, zu jarri dituzula, ze besteak daude berago, ez? bai. Bale, zitokikoak Osa, agertzen dira. egiten dut nik. Horregatik. Nahi hori. Me paso horas escribiendo. Eta zure proiektua zertan datza? A ber, ez daukat proiektu bat, baina hori, bai enkarterria edo hemengo mendiak pues, ezagutzea. Bueno, mendiak eta orain egiten ari naizela da pues, herriak ere bai eta Ja, hori guai dago. Bai, hemengo turismoa esate baterako, ezta? bai. Pues, Hombre, dago, eta... Karrantzako bideo bat egin nuen, Hore, osea, lehen komentatu dugun, azkenean, pues, enkarterriko pertsona batek igual bideoak ikusiz, pues, dakit, animatzen da mendira joaten, edo enkarterri turismoa egiten, enkarterri ezagutzen. Bai, eta Euskal Herrian, eski... bai, erregatik. daukagu leku asko eta ez dira ezagutzen. Ja. Nire ustez ez dira ezagutzen. Eta hemendik kanpoko pertsona bati edo, bueno, enkarterriko pertsona bati gomendatu behar bazenio enkarterriko mendi bat, adibidez igotzeko. Mendi bat, Bai. txeko, baina
Ja. Nivel medio. Nivel medio. Postureo. Kolitza. Nivel medio. Ya empezamos. Bai, baina ez da igual masakoa naizela, Ah, bueno, vale. Afectada. Que va. Que también, que no. Es buena, polita. Edo igual derecha ere bai oso polita da. Eta si eres top, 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 en plan Mendizale super top. Hombre, Anboto edo... Bai, Anboto. Ja. Bueno. Moto. Bairurak. Mira, adibidez, ikusi nuen eretzako bideoa, eta asko gustatu, en plan, lo que decía, que... Eretza? Bai, ikusi nuen eretzako. Guapo dago. Bai, eta oso Pero guapo. bueno, orain eto logorrira joan naiz. Bai, ikusi dut. Oso. Ikusi dute, bai. Bidali nuen bideoa kuadriako taldetik, eta esan diete, tologorrira joan bargara, eta gainera hurbil dago orduñan, ez da? Horregatik, eta bideoan ikusten da oso polita dela. Muy guai. Ez que badirudi tontakiri bat dela, baina azkenean bideoekin holan, oza, niri aizpegi beti bidaltzen diet, ez dakit, beriainera igo ginen, bueno, aurten igo gara, eta dana hasi da horregatik, oza, bidali nien bideo, ez que guai da, igo behar gara, eta azkenean, oie, mira, pues... Beti zoaz norbaitekin, ez? Ez, igual... A ber, Grabatzen zara zure... Ah, vale. baina grabatzeko bai, beti... Ah, vale, Claro, vale, es que- vale. Horregatik. Bai. Ez que bestela grabatzeko. Eta badaukazu beste proiektu baten karterrin, oza, ja, ikusi dugu eretzari gozarela, bueno, ez dakit ganeko gortara, Ere bai, Bai. bai. eta badaukazu beste Hemengoa, proiektu. uste dut, ia denak egin... Ze ondo. Bai. Oso ondo. Eta Euskal Herritik daukazu zerbait pentsatuta, egitea, edo... Birai baten grupo. Toma! Egia da, esan esan egia da. Daukat lagun bat, Asier Morillo dela, eta egin du, baina... Baina... Azer egin du? Egin du orain, viaje en grupo. En plan, venga, guaza, En plan lagunekin, Bai, osea, Ah. igual... Baina igo du Instagramera. Bai. Ah, vale, como la... Igual Hola, pastel hola. nik Instagramen, zer egiten duzue, jo que se, Ja, azte munu honetan. edo hilabetean, norbaitek etortzen da nirekin, jo que se, Ja, sí. Elantzobera. Bai. oh, Gogoratzen naiz, hau, zoi bat guapo hori. gogoratuko zaren, oin dela 2 urte, edo ez dakit noiz, igo zenuen historia bat, norbaitek etorriko da Egiptora, no seke, eta joan nintzen Egiptora. Bai, joan zinen, eta ni justo neukan oporrak. Azkenean no me atrevi, no seke, baina neukan betxatuta joatea. Oso merke zegoen. Eta nire bidez, €1 dena. Hori da. Orain dela 2 urte ganitzen marraketzera eta igatzi nion Ikerreri. En plan, Iker nahi dut... Dale, es cierto, por favor. Bai. En plan, tibitatiz. Iker, promocionando. Viaje zero. Bai, orain daukat, afiliatuan nago, Get Your Guide eta Zibitatisen. Bai. Eta nahi baduzue, daukat. Krogoso? Gozio bat. lo tienes. Oso interesgarria. Astuentzako promozioa. Bakarrik. Bakar. Bueno, preparatu dugu, prestatu dugu bai. Prestatu dugu bai jolas bat, ordan enkarterrira apur bat bueltatzen, oso birala izan dena TikToken eta Instagramen eta olako kontuetan. Vale, botako ditugu enkarterriko 3 herri, eta esan behar, bueno, Lauro jolastu aldugu, ez bakarrik baina Iker apur bat jartzeko hor entre las cuerdas. Herri bat bizitzeko, beste bat parranda botatzeko, eta beste bat mapatik ezabatzeko. Bi. Hasiko naiz ni, 3 herri botaka ditut. Güeñez, baina Güeñez, osea, ez Güeñez... Ja, ez goinez, en plan, udalerria. No. Ez, Güeñez. Osoa. Niretzako Güeñez da Güeñez, da kuadra, soduke, Vale, Güeñez Ez, Güeñez, hori. Güeñez. Güeñez, Karrantza eta... Alonsotegi sartuko dugu, baina Alonsotegi. Venga, Güeñez, Karrantza eta Alonsotegi. Nola hasiko da? Toma. A ber, Birizi, bizi, bai? Parranda bota eta bestea mapatik ezabat. Baina hori, uste dut. Buah, Erreza- bizitzeko Karrantza oso polita. Bueno, no, baina ez, oso beto, oso beto. En plan, oso hurbil dago Bilbotik, tal, Balmaseratik ere, bai. ni bizinas goinezen, seríamos ausokides. Vale, bizitzeko, Güeñez. Vale. Parranda botatzeko Karrantza. Eta... Mapatik ezabatu, Alonsotegi. Ja, ez que ni berdina, Bai, Bai. Ni Karrantzan biziko nuke. bai. Bai.
Ba. Solo zetein? Senyora. Bai. Bizi alonzetegin parranda karrantzan eta goiniz ezabatu moratik. Es que goiniz es como... Goinen imizin, goinen. Zer dago guainezen? Promozionatu guain. Ya letzea. Mesedez. Ya está. Arena parquea, que no pueden ir perros. Zergatik. Qué feo. Ez dakit, atendo un cartel prohibido perros. Cabrones. Eta gero nire aukatzak horret ezin azpetatu. Da vuelta ematen oan parketa. Bueno, daune bide batzuk, hortin pasatu naiz, pasari egunen udaltzengoak esan zenian. No se puede perros, eta nizan ni hor. Nago bidean. Que le agarro. Baina bidetik paratu anat, por la campa no. Hombre. Bueno, venga, bota beste hiru. Vale. Balmaseda. Bai, Vaya. vale. Eta sodupe. Ya, es que zuk ez duzu joraztuko orain. Vale. Bai, bai. Venga, bai, venga, dale. Bizi. Hombre, Bizi evidentemente, Balmaseda. Vale, venga, sí. Balmasedan. Parranda bota segurazki sodupen. Zer dago sodupen? Bueno, baina jendea, plan... bai, eguneko parranda. Eguneko poteoa. Ez da beharrezkoa gaue. Ya Ez está. nik nabarmendu dut sodupe eta balmako jendea, como que daukatela zerbait kuadrillen artean, eta Bai. hori zaian adibidez ez da gertatzen. Osa, zaila... Es que tal es un poco fake. A ver, es que zaila gustatzen zaitere bai, baina... Ba, nire ez, nigo nintzen bizitzen zailan es un poco mierda. Baina eske Egia da. nora, Esan du, O sea, plan, Dena itxi dute. bai, horregatik, o sea, es como un poco... pobre señores. Benetan. A ver, esan zuk, a ver. Bizi sodupen, parranda sodupen. Eta zaila, eta balmo zebatu. Ala. Vale, a ver. Difícil. Vale, fallas da batu. Bai, bai ez. Y ese debo no ya... Eta balmaseako esango dute, balmasean bizita, sodupen parranda. Ya, porque beste zera- adibidez, ni biz... Sodupe bizi. Sodupe dago... Sodupe super ondo dago, Sodubil... Ba, es que ni bizaz nahi sodupen eta zer gustatzen. Bai. Bai. Orduan igual, parranda sodupe eta bizi balman ez dakit, es que balma también... Bueno, Bai, bizi balman. Fijo, Bueno, podemos compartir pisos, sale más barato. bai. Ba, bai. bueno, es Bueno, a ver. Sí, bizi balman. Bizi balman, venga. lo he dicho. Toma! Toma! Gari! Balmasean biziko da. Yo paso. Ez dut hori esan. Yo Paso paso. la habitación. Vale, beste bat. No paran. beste bat, ba. Oso berkena. Azken hiru, venga. Non esan behar ditu? Iker, bota azken hiru. Uf. Venga. Euskal Herritik zoa, Gordesola. Inkarterrik Gaurri. bakarrik. Gordesola. Ah, bueno. Lanestosa. Eta trucíos. Toma! Vale, ni badakit. Bizi gordesola, gustatzen zait. Bai. Bai, no sé. Más batik esabatu tortzios que no he ido en mi vida. Esaten du trutxio. Soplones en trucíos. Fuera de mi alcance. Eta... Tosan. Bai. Ja, es que... Toma, esto no es ondo. Bueno, ez da segon, parranda, baina... No sé. Zer dago da esto san? Parranda en plan guai. A ver, esan zuk, Bai, claro. es berdin igual, Bizi bi gorden... Hombre, es que azkenean bizitzeko gorde... Pues, Yo me vamos a visitar a Nestosera, hasta luego. Hola, Yo joan bazara erosketak egitera al Laredo. A ver, badago, Egia da, Itxasar la frontera, Ja, bai. Peligro. daude, lanestosan. Bai, Bai. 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 ez baina bakarrik daude nire ustez... Bizkaibu. Bueno, Balmaseda lanestosa. Balmaseda lanestosa. Ja. Tú vas a la Balmacedan. Eta gero. Segunde, es que... A ver tiempo. A ver, General enkarterrik ez gaude... Bueno, eta zu, a ver, esan. Ba, berdin, eske ez dakit. bai, es que... Ez naiz inoiz egonen lanestosan. Bai, vamos a la Nestosera, a hacer una ruta txapurra. Vale, Nire txapurrarekin. Etorri nirekin. Venga, vale. Eta egingo dugu Venga, egingo dugu. por lanestosa. Venga, ba. Baina fijo, Venga. No, bideo... Gonbidatuta, Gari. Astoa lanestosan. Azto? Iker Balmarekin. Artentaren... Egango ira hostika aztoak, ez da? Fijo, Artentaren ez gara, jo, ez? fijo, pues ba, apuntado. Oso ondo. Badago. Ánimo, equipo! Bueno, Iker, ba, oso gustora zurekin, eskerrik asko ba, zure proiektua edo zure gustoko dituzun gauzak azaltzeagatik. Gaurko dugu erronka bat.
egingo duzun, bueno, gurekin egingo duzun bideo, adibidez guk laguntzeko, Hori da. ba, euskeraz egingo dugu. Bai, eta aurrera igual animatzen zara ez dakit. 3 bideoetatik bat euskeraz. Salimos yo. Bai, gustatzen zaio idea. Sí. Bai. Que bonito. Gustatu zaio idea. Ba, eskerrik asko Iker, beste batean. Bueno, beste batean ez laster egongo gara elkarrekin. Lanen bausan. Eta lan estosa ezagutuko dugu, porque... Toda. Eta igual geratu gara parrandan. Lan estosa. Agian bai. Todo en una. Ariako atera. Oela, zara joango ba. Zer egian estosan egun batean. Venga, listo. Venga, ba. Eta Hilda Han y esas cosas. Venga. Venga. Buah, tío, ze gozo. Plan, bizitatu behar duzu. Turismo hau, total. Jate, Lan estesako jendea. Kotxean ziesta bota. Gastronómico, turismo parrandero, turismo mendizale. Oso ondo. Bai, gustatzen zaitu. Oso ondo. Vale. Ba, eskerrik Ba, asko eskerrik Iker. asko, Iker. Ruei. Ale, agur. Agur. Arranda bota. Imaginatzen. Eta Hilda Han. Eta Juan baino den ezabatu mapatik. Imaginatzen ari naiz orain nire buruan. Gu bostok, eta gero asto bat, gure atzetik. Eta nire txakurra pezerex. Menditik, lan estosatik, oye. Oso ondo, Fijo. Bueno, ba, gorko kapitula oso ondo, Esto, ya está. Gabaketa Claramente. bukatuta gero ipiniko dugu. Eguna zehaztu eta listo. Venga, ba. Ya está. Eta bueno, Pero, norbait animatzen badabe bai gurekin etortzera, pues, oye, gonbidatuta. Oia, esango izu beste gauza bat. Horrengo kapitula ja da, 12. eta urte bete. Bai, gertatu dira gauza asko. Ekarriko dituzu opariak. Eta Talira. Ba, bai. Ez hora da, ez dure zigarriko. Muy mal. Zarto. Next. Bueno, Oro, ba, eskerrik asko. bai, urrengo kapitulan ikusiko dugu elkarria. Urte bete ginez. Ale, eskerrik asko. Bai, agur. Agur. Ezen bezu zuztuak izan. Eta astoak izan.